Guk aitortzet mimo guztia jartzen deula dokumentalak aukeratzeko garaian, gai ezberdinak jorratzen ditugula, eta, ikus dezakezu bezala dokumental sorta aberats bat eskaintzen dugu azken finean. Dokumental gehienak aurtengoan 2014 urtekoak dira, nahiko berriak, beraz, eta aurten nekintza berezi bat aurkeztu nahi dugu dokumental zikloaren barruan. 5 Days to Dance dokumentala ikusi ahal izango dugu, eta 12 eta 18 urte bitarteko gaztek doan ikusi ahal izango dute. Eta zergatik, hau, iruditzen zaigu dokumental hau oso hunkigarria izateaz gain, baditula berekin hainbat balore gazteentzat onuragarriak izan daitezkeenak. Esate bateako gazteen jabekuntzaz hitz egiten du, norberaren balioen hausnarketaz, hezkuntza sistema ere kritikatzen du, ikusten genuen, bai Joxanek eta biok, interesgarria izan zitekela, herriko ikastetxetako gaztekin, nolabait doan eskeni eta, beraien ikuspuntua lantzeko ondoren. Dokumental ziklo hau astelehen eta asteazkenetan eskeniko da, maiatzaren 6-en hasiko gea eta ekainaren 8-in bukatuko da. Dokumentalen proiekzioa 8 berez 11 produktu dira, lehenengo egunean euskararen inguruko dokumentalak 2 laburmetrai dira, 2 korto dira, askotariko gaiak aukeratzen saiatu gea, hor daukagu hizkuntzalaritza edo euskararen gaia, hor daukagu ekologia, hor daukagu gizarte honetako gizabanakoen pribatutasuna, artea, daukagu festen inguruko hausnarketa bat, izan pirata dokumentalarekin, daukagu gazteen inguruko gai bat, gazteen jabekuntza, hezkuntza sistemaren inguruko kritika, 5 Days to Dance pelikularekin, internazionalismoa, Sahararen inguruko pelikula bat, Korea y el Mar, musikako gaiak ere bai, A 20 Pasos de la Fama, koristen inguruko dokumentala, eta langile mugimenduarena ere bai. Remine, el último movimiento obrero dokumentala adibide. Euskal Herrian egiten dian dokumentalei tarte berezia eskaini nahi izan diegu, eta era berean euskeraz egindako azpitituluak euskera dituzten dokumentalei tarte eskainita, eta hori dena kalitatearekin uztartzen edo saiatu gea.